Urtero modura, Bizi Bermeo ekimenaren bitartez Bermeoko udalak eskaintza turistiko zabala prestatu du uztaila eta abuzturako. Itsasoa eta arrantzari lotutako Bermeoren nortasuna eta bizimodua erakusten duten 11 aukera daude herrian bertan egin ahal izateko. Eskaintza guztia bizibermeo.eus webgunean aurkitu daiteke. Herrigunean bertan Bermeoko Frantziskotarren eliza bisitatu eta Jose Angel Lazaren eskultura erakusketaz gozatzeko aukera dago uda honetan Bizkaiko klaustrorik zaharnetarikoan. Ertzilla dorrean kokatuta dagoen arrantzaleen museoa da Bermeon bisitatu behar den beste lekuetako bat. Eta udan ere badago horretarako aukera. Oraingoan gainera bisitariek Iñaki Markaidaren Bermeo Portu Zaharra 1877-2024 erakusketa daukate ikusgai. Eta zelan ez, Bermeoko bazterrak, herriaren identitatea, tradizioak, gastronomia eta bar ezagutzeko aukerak ere badaude bisita gidatuak eginez. Bermeo ezagutzeko beste modu bat itsasotik egitea da eta horretarako ere aukera ugari aurkezten ditu Bizi Bermeok. Beste alde batetik, Bermeotik Gaztelugatxeko San Juanera abiatuko den autobus zerbitzua eta bisita gidatuak antolatu ditu Bermeoko udalak turismo bulegoaren bitartez. Erreserbak bizibermeo.eus webgunearen bitartez egin daitezke. Nagusiek 10 euro ordaindu beharko dituzte, 6 eta 12 urte bitartekoentzat 3 euro izango da, eta doakoa izango da berriz 6 urtetik beherakoentzat. Gehienez, 6 urtetik beherako 2 ume joan ahal izango dira helduen erreserba bakoitzeko. Bizi Bermeo eskaintzaren baitan, Bermeo Tuna World Capitalekin elkarlanean, Bermeo Tuna Pintxo Tour ekimenaz gozatu ahal izango da uztailean eta abuztuan. Modu horretara, gure gastronomiaz gozatzeko aukera egongo da herriko 21 tabernatan. Horietan, hegaluze onena dastatu ahal izango da. Bermeo Tuna World Capital logoa daukaten 5 tabernetako pintxoak dastatu, tabernatako zigilua lortu eta horretarako prestatu den diptikoa beteta, zozketa batean parte hartzeko aukera egongo da. Diptikoa turismo bulegora eroan beharko da eta hori egiten dutenek Bermeo Tuna World Capitaleko otsara bat irabazteko aukera edukiko dute, uztailean eta abuztuan egingo diren zozketetan.